zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Ongi etorri berriz be gure podcastera, ja bigarren saioengaz, aurrekoen Mariasunekin egon gitzen, oso solasaldi politxo urten zen, eta gaurkoen beste gai batzukin gatoz, gaurko abia puntu nagusia izango da aukera kostua. Aukera kostua horrek dakarren danekin, eta guk pentsau izan dugu aukera kostuan adibide garbi bat dauela bertsolarixetan. Bertsolarixek bapateko bertso bat botate hortan, aukera kostu bat daukie, etorte jakuen ideia denetatik batzuk hautzatzen dituzte, beste batzuk zuzenien baztertu, eta azkenien urteten da bertso bat, bapateku edana, batzutan agian norbera pesta buena espero, eta aukera kostuz jositxe dauena. Eta hortarako gaurkoen gurekin dauko, Oian Arana, bertsolarixe, idazlie, antzesle esan gaike batzutan bebai? Antzesle ez. Nik nagusiki ezautu izen zaitut bertsolari eta idazle moden. Ez dakit zuk zela definiruko zauken, zure jardune? Bai, nik peola esaten dute, idazle eta bertsolarixe edo bertsolarixe eta idazle, urte sasoiaren arabera bat edo beste aurretik. Eta hori, bai, aritu izan naiz lagunekin, holtza gaineko bestelako proiektu batzuetan baina beti komentatu izan dugu gure artean, ez ditugula inoiz antzerki bezala katalogatuko gure lanak antzerkiarekiko errespetuz. Orduan beti emanaldiak eta olako hitzak erabili izan ditugu. Orduan, bai, holtza gaineko jardunean oro har ibili izanaz, bertsolaritzatik kanpo ere, beti bertsolaritzakin minimoki edo literaturakin minimoki lotuta, baina antzerkia ez. Bueno, bertsolarixe orduen, lehengo eta behin, zure astapenak bertso eskolan izen zien? Txikitan edo... Bai, oso, nik askotan komentatu izan dut gainera nire estio bertsolarixe da. Eta umetan eta askotan umiek askotan eukitzen daue, sorkuntzarako joera bat, nik uste dut umezaroaren ezaugarri bat dela, eta gero, joten zarela aukera kostu horren arabera, bide batzuk hartzen, beste batzuk usten, eta guk nik akordu dauket kotxien asko kantetan gendule. Asko kantetan gauen kotxien, nire aitak kantetan zituen gauzak, eta gero asko jotzen gauen doinuek ikasi eta kantuei letrak aldatzera, edo gauken hor bateko kanturako olako lotura bat. Eta gure amak eta eukizan daude bertsolaritzarekiko harreman bat igual gaztetan, eta almeneko bertsoeskolaren bueltan, eta orduan amak izan zauen, bertsoeskola bat eiken bada, apuntauko zauet. Eta gu LH laun gengo zela, hasi ginen ikastetxien bertsolaritza klasik jasotzen, eta justo urte hortan, urtarrilen bertsoeskolia hasi izan atxabaltan. 2011an, uste dut. 2011ko urtarrilean. Eta orduan hasi ginen gu bertsoeskolan biok elkarrekin, beste lagun batzuekin batera orduan, hori izan zen gure lehengo lotura instituzionala, esango gu, sorkuntzarekin, edo praktikan jartzeko sorkuntza, etxeko jardun hortatik, kanpo 9-10 urte buelta hortan. Nik uste hori badala esperientzia bat zu markauko zaitxuena edo azkenien, niri ditzejat oso jarduera berazgarrixe dela bertzuek, batzutan bapatekuek izango die, beste batzutan aurrez idatzixek, eta hola, baina hor badau sormen bat, nik uste danok daukoguela barruen o geixenok behintzat, gure kasuen behintzat, iruroko lakue gara, barruen badauko sortzeko grina hori, edo sentirute eguna kanporatara bir hori, eta nik uste zupe baita hori bertzuen bitxartez itxie politxe da. Zuk igerri dozu garapen bat moduen zure idazteko estiluen, edo zu bertsolaritzakin harreman hortan azkenien urte pilo bat izen die, eta jarraitzuko dago izeten, zela ikuste zu garapen hori? Nik uste ikusiko nitxuoin, 11 urtekin bertsolaritzari buruz neuken ideia horre guztiak, edo badauket gordeta, karpetetan orduko bertsoeskolako papelak eta liburuek, eta ikusten da garapen bat, baina nik uste dut, gure kasuen edo zuen kasu guztot antzeko edala, oso gazte azten zarenean zertan, zure ideologia edo zure pertsona garatzen zoia zen neurrian garatzen dozu zure produktu artistikoaren olakotasun hori aldatzen da, zu aldatzen zoia zen neurri zen, eta igual horrek eragiten dago hasieran zokotun helburuak ja ez existitzea, edo hasieran balio zotuen forma batzuk, edo egiteko modu batzuk momentu honetan gorrotatzea, edo kontrakoa hasieran,
Egia da, ni lehenengo bertxotara hasi nintzela, eta gero hasi nintzela idazten, bueno, idazten dugu danok beti danik, no seke, baina kontzienteki idazten hasi nintzen gerora. Osea, ez oso berandu, baina bai lehenengo bertxotara hasi nintzela eta gero idazten. Eta askotan komentatu izan jat, nire poemetan adibidez baina baritzen dela bertsolari zena zela. Ironiagatik edo azkenengo esaldiari buelta bat emateko daukoten joeragatik. Bueno, nik ez dakit zenbateraino eragin dauen bertsolaritzak nire idazketan, edo idazketak nire bertso gintzan, ustot baietz, baina bueno, bizitzak berak eta bizitzako esparru guztiek eragiten dauen moduan. Nik bai, asko, nabaritzen ditut edo badauketo lan buruen inflexio puntu batzuk aldaketa nabarmenak eragin zituztenak, ez? 12 urtekin, 11 urtekin, ez dakit, 2013an jokatu gendun gure lehenengo finala. Eta nik hor ez daukot gogoen, olako kontzientzia bat banaukenik, junginen, kantau gendun, eta buelta ginen etxera, eta etzan ezer pasau. Eta gero hortik pare bat urtetara, 15 urtekin, bakarkako txapelketan hartu gendun parte, eta hor, izan nire lehenengo finala, eta nire lehenengo txapela. Eta hor bai, bestelako, aldaketa bat egon zala, nire irudia bertsolaritzan beste bat izan zalako derrepente, ez? Ezagutzen ninduen jende batek, patien 15 urtekin niretzako bertsolari profesionalak eta niretzako ereduak zien horrekin plaza batzuk konpartitzen ari nintzen, eta horrek eragin zoztan post batzuk eta min batzuk, gerora eragin auki daubienak bertsolaritza ikusteko ukioten moduan, eta gero 18 urtekin Donostira jo nintzen, eta hor igual Alduntze bertso eskolan hasi nintzen. Alduntze bertso eskola da bertsozale elkarteak bideratzen dauen bertso eskola feminista bat. Hor bertan hasi nintzen, aipatu bezala Hernaniko bertso eskola sortu gendun, senyora sariketa sortu gaben bai, eta orduan bai hasi nintzen, transfeminista eta boiera bihurtu nintzen, unian hasi nintzenean. Orduan, horrek eragin zauen bestelako zirkuito batzuk balioan jartzea, bestelako jende bat edo igual lehenago hainbeste miresten ez nitxuen bertsolari batzuengan fijatzea, eta beraz, bertsolaritza ikusteko beste modu bat planteatzea. Orduan, bai ikusten ditute aldaketa horrek, eta suposatzen dut, etorreko diela askoz gehiago etorkizunean. Eta zure ustez, bertsolaritzan zer da gehiago behar dozuna? Zerbait artistikoa edo zerbait teknikoa? Bai, nik uste dut bertsolaritzaren oinarrian dagoela teknika asko, eta gero teknika hori eskuratzen dozunean edo badakizunean zelan egiten dan eta zein dan estruktura edo jarraitu behar dozun bide hori, gero datorrela artistikoa. Lehenengo jartzen dozula estruktura, eta uste dut bertso eskoletan eta ikastetxeetan erakasten danean hori irakasten da, ez? Askotan ez jako sartzen artistikotasun hori edo artearen zera hori gehiago lotzen dalako, ez? Gaurkotasunari buruz kantatzea edo iritzi bat eduki behar dozula gauza batzuei buruz. Eta ni egia esan, oso artezaleanaz eta oso artistikoak dira nire praktikak oro har bizitzan, eta iruditzen jat nik bertsolaritzari edo nire bertsotan egiteko moduari saiatzen nazela aplikatzen logika artistiko batzuk, eta gustatzen jatela kontzienteki hori egitea, hala ere oso strukturaren zaleanaz eta oso zorrotza estrukturarekin, eta ez, hartu eman horretan bizinaz, eta uste horregatik ez ostala balio bertsolaritzak bakarrik. Eta bertsolari dien lagun askorekin komentatu dut. Batzuentzat bertsolaritzak balio dau beraien goze artistiko osoa asetzeko, eta beste batzuentzat ez? Nola ez dan guztiz produktu artistiko oso bat, edo bada, baina askok sentitzen dugu, bertsolaritzak ez dituela asetzen gure behar artistiko guztiak, eta niretzako ez da kasualidadea, hainbeste bertsolari idazle existitzea adibidez, ez? Zentzu horretan, eta gehiago agertuko diela izter, eta badago hor, nire ustez, artearekiko ase ezintasun bat, edo, zerbait hor badago. Gu beti esaten dugu, guk ekoiztetxea dauku, eta gure ekoiztetxea ez daukola helburu klaro bat, ez dala bakarrik labur metraiak itxia edo, baizik eta dala medio bat guk espresatzeko, adibidez, edo zer eratako artea itxeko babesten gaituen izen bat dala. Eta adibidez, zuk bertsolari moduan daukozu babesten zaituen zeo zer edo zu bakarrik zara?
Bai, bueno, uste dut bertsolariak normalean bakarrik igotzen garela goltzara, ez? Edo, bueno, bentsat mikro aurrera askotan bakarrik gerturatzen garela eta askotan lotzen dela bertsolariaren jarduna bakarkako jardunarekin. Baina uste dut bertsolari gehienek, guztiek, hau sartuko naz esatera, daukogula bertsolari lagunen sare bat, ez? Eta beti itzultzen garela etxe horretara eta beti abiatzen garela etxe horretatik. Oso importantea dela, zuk esan bezala, aterpetxo bat eukitzea, ez, sortu nahi duzun guzti hori nun baitetik abiatu alizateko eta ez bakarrik bertsolaritzarako, noski. Gero ez, hor sortzen dien harremanetan, bestelako praktika artistiko batzuk garatu nahi badituzu, badukotzu baita sare bat partekatu alizateko gauzak, ez, hau idatzi dut, eta bertseskolako ez dakin hori bialduko eta berzer iruditzen jakon, ez, bai bihurtzen dela zerbait bertsotik aratago doana. Eta zure kasuen gainera ez lagunek bakarrik aizpa behor daukotzu. Hemen Danita Ari anaiarrebak die, beraz, bada dinamika berezi bat guzteta jatzun hortan edo zure arte sorkuntza prozesu hortan eukitxie bai lagunek eta ondikan gertuko haue anaiarrebak familixi eta hori zela bizi izan dozu. Zuri galtuko zut eta baitxe zuei be ikusteko antzekotasuni dauen, txaskenien bai, anaiarrebak izeterakoen ziur da zela antzekotasun pila adostasun asko gauz askotan, baina gero gongo die bakoitzak bere xehetasunak, bere berezitasunak, edo agian kanpotik dauen begira dabe, izango da batzuk agian ikuste zaituzte bisok bateratute moduen, edo baten izen esaterakoen bestien izena etorten da, ez dakitz, hortik? Bai, bueno, nik eta izak egin duguna da 18 urte bete arte gutxi gora bera bizitza gehiena elkarrekin, dana. Osea, joten ginen elkarrekin bertso eskolara, joten ginen elkarrekin futbolera, klasera, osea, dana egiten gendu batera. Eta orduan, bueno, niri momentu hortan igual bestera bateko hasen harremana, baina gero ja banatu ginenetik eta bera Gasteiz eta ni Donostira jun ginenetik, nire estia lagun bat gehiago da. Osea, bai oso estua dela eta bizipen askoz gehiago daukotela berarekin beste lagun batzuekin baina niretzako nire estie lagun bada eta gustatzen jat asko logika horretatik pentsatzea gure harremana sanoagoa iruditzen jatelako eta pixkat gatazka daukotelako familiaren konstruktuarekin ere, orduan errazagoa iruditzen jat horrela harremantzea berarekin. Baina bai, zentzu horretan gatazkatsuak izaten dira askotan anai harremen arteko harremanak ez, gu gainera biurkisek izan da, asko konparau gaituztelako beti ez, eta orduan badirudi baten lorpenak diela bestearen porrotak eta guretzako inoiz ez da holan izan, baina bai kanpotik askotan holan izan dela irakurria, baina niretako askotan eta bai izan da gatazkatsua edo bai gure kanpotik datorren gauza horrek ez askotan eragin laikela personen arteko harremanean, baina nik uste dut gerora nik asko eskertu dutela. Berarekin egin izan bide hau, berarekin partekatu alizatea gauza asko nire bizitzan, eta gaur egun behaz nik zerbait idazten dutenean edo zerbait egiten dutenean normalean berari bialtotat lehengo, eta are, beradan normalean ere poemetako izenburuak egiten dituen personie, oza, askotan jatu gustatzen bere proposamena, baina beste askotan bai. Orduan, espadakitu ondo zer jarri beti bialtotu, eta izea honi ze jarriko zotzak eta hau eta, bueno, badaukogula hor gure harreman artistiko bat ere konkretuagoa zentzu horretan. Bai. Eta zuen kasuen zela da? Osa, esan dauena. Osa, nik sentitzen dut zurekin, azten azenean como ideia bat garatzen edo beste hasiera puntu bat daukagolako, azkenean garelako zu pertsona ezberdinak baina berdinak. Osa, dauko como hasiera berdina, etortzen gara como leku berdinatik eukido edukazio berdina, eta zuka bebai osazelako nire anai nagusisa eta ni beti zuk ikusten zaitelako como eredu bat niretako. Eta orduan da como sentitzen dut zurekin dakotela beste hasiera puntu bat sortzeko garaian. Hau da, osa, ez dutela esplikau biharrain beste nik dakoten como ideia edo necesidade artistikoa eta zu bestan niri, porque nos entendemos. Eta bai da egisa, ontxe, osa, ziarakin ja bebai sentitzutela como berdina. Egia da ez, gero eta demora gehiago konpartu orduan eta gertuago dago zauzela persona horrekiko eta baita bere arte produkzioarekiko esango gu ez. Osa, nik garai baten, nik akorduen dauket, gu bertzutan hasi ginean, nire gurasuek ezakizela jarraitzen dagoen gu maitatzen, osa, gu orduek eta orduek etxien, bat dutxan bestia komunian iserita kantuen, kotxien ez dakin hori viaje, ez dakiz bat ordu kantuen, osa, zan, gu kanten genuen denbora guztian, eta nire
gure bertsolaritasuna eraiki da gubion arteko elkarrizketa asko bertutan izan dielako. Orduan, gero bai, banatu ginenean eta aldatu zala harremana eta bestelakoa dela eta jarraitzen dugula bai, ez? Puntu batzuetara hurbiltzen eta zuk epatosuna abia puntu hori konpartitzen hola bait, baina bai, garai baten zan pasada bat, eta klaro da, pertsona horrekin partekatzen baldin badozu, dana, normalien erantzuna jasoko. Zure pentsamendu berdina da. Osea, ontsa dani Madrilen bizia urten fanda. Eta bezen ditut igual gure harremana, asko aldatu inda, baina ez txarrera. Nire uste ez da aldatzea da eraldatzea azken finean. Interesantea da partekatzea, eta oso interesantea da bakoitzak bere espazio gokitzea ere, ez? Behar da horreka bat sortu, baina iruditzat, fase bakoitzak badokola bere puntu aberasgarria eta gero puntu gorrotagarria ere. Nik ikusten duten kanpotik irudi hori, nire familia gomizan, baina gantxe. Nik esan biot kanpoko ikuspegi moduen lan itxie lantalde baten, nun jadanik badauen anai arreben harreman bat, zentzu askotan errexago eta dana da, ze konfiantza oinarri bat dago. Ez dakit, zuipe ziur adibidez injozuen antzerkixetan eta holan, lantaldien egon izan die beste batzuk aizea eta zutaz aparte, ez dienak zuen anai arrebak, baina behin ja ikusten dagoen nien pertsoniek dinamika bat, olako konfiantza hundixaz, gero nibe geixago hausartzen az, ez dakit, iritzia mutera, askatasun geixaukin edo beste harreman mota bada. Mota gertukotasun bat, eta gero noski noiz benka sarre batzuk egoten die, bai, baina... Hori esan minotzun, Osea, errezaba, bai, gauza batzuta, baina konfiantzak ekartzen dago, ez? Gatazka baita mai gainean egotea demora guztian, eta ni aizteakin sorkuntza prozesuetan adibidez, azarretu ezakit, baina bai, egon diela, ez, konfrontazio fuertiek, eta nahi harreben arteko harreman baten, gatazka hori egondan, umia zarenetik, badakizu ze puntutan arte da bestea, baina karo kanpotik, hor sartzea, ez dakit errazadan, ziara. Bionekin gatazkak ez da infuertiek izan ez dakitxe. Ez da, ez gara... Gure horre. Horre txiko. Guazen sorkuntza prozesuakin. Zuk eukidozu bai bertsolaritzan, bai liburuak idazterakoen antzerkio, emanaldixek, emanaldixek igual, emanaldixetan egongo dien txegu batzuk edo lan. Zein izaten da zure abia puntua edo inspirazio iturri moduen badaukotzu zeo zer, o barnetik dator kanpoen oinarritze zara eta zela garatze dozu prozesu hortan gero? Nik uste dut danon inspirazio iturria dela eta ez esaten dagoena gezurretan dari da eguneroko bizitza. Nire abia puntua beti da eguneroko bizitza eta are askotan, eta pixkatorrekin pesadanaz, baina nire inguruko jendeari barkamena edo baimena. Enaz oso barkamen eta baimen eskatu salea, baina olako gauzetarako, bai, ez, igual, ez dakit norekin berbetan, eta barkatu igual esaldia, erabiliko dut ez dakit zertarako edo, apunta bengo dut, ez, bai, gustatze jatela eguneroko bizitzatik abiatzea, gustotelako hor dagoela, hor gertatzen dela bizitza, ez, eta horri erreparatu behar dutzagula. Eta iruditze jat, egunerokotasunean gertatzen dien gauzei adi egonda, gauza asko jasotzen ditugula. Adibidez, nik urtiak da erabakin hauela kaskoekin ez ibiltzea kaletik adibidez. Entzuteko gauzak jasotzen, segun ze egun dauketen, evidentemente ez. Baina bai ez, erne egote hori jasotzeko zer gertatzen dan, ze kalien, nidan Donostian bizena ez da kalien, gertatzen dira estena batzuk, zaten dozuna, eska liburu baten jartzen dozu, eta zatetzuek exagerada, ez da egia, eta zatozu, pasau hain da nire begilean aurrian, ez? Orduan, joirutze jat oso polita dela adi egotea, zentzurretan, eta lagunekin daukagun elkarrezketak komplejizatzea gero eta idaztea, edo, bai, urutze jat hor potentzial artistiko handia gordetzen dala. Zuk, hasi zinen nian idazten, gero nola hasi zinen publikatzen, edo no izan duzen un pausua esatera, bale, hau, zeo dauko eta publikauko. Nik goratzen dut, ez da esan inoiz, da superfrikia, bale, baina nik nerabetan, DBH 2, lau, hor nikon blog superkutre bat, eta hori anonimoa esan, anonimoa, mundu guztu sekzioen nintzela. Blogspot. Eta hondikan badau, ikusileike. Pena da, bilatu izan dut askotan, pena da, bilatu izan dut testuarek, rekuperatzeko edo jakiteko zari aztenaben gara hartan, baina ez da existitzen. Baina bai, beti argazki bat eta testu bat
tartekatzen naren beti, eta uste dut hori izan zara publikatzearekin okina lehenengo harremana. Oin iruditzen jat super egolatra, eneukia ingo ni de palo. Baina gara hartan, aberrizuzten inork irakurtzen, baina monikor, eta uste dut hori izan zara nire lehenengo harremana, zero, osa ontsa izan kontziente, dut inoiz komentatu hau, lotza pixkatzen batu. Ez politxe da, azkenien gaztetan. Bai, eta, bueno, autobusardia bat, igual ez duzuna espero, eta urtete jatzula hortik, eta... Nik egin hauen epoka Wattpad. Ez que fantasia, holako. Egia da, gaur egun pila bat idazten dara, nik ez, baina, igual zuen belaunaldian gehiago, edo zarragoek baita, Instagrameko postetan, Sabina Urrakak idazten pila bat, Sabina Urrakak idazlearen literatur genero bat dakasi, Instagrameko zera hori, ez niri lotzea bat nozat ez dut egiten. Baina, bueno, badauzela hor modu batzuk plazara salto egiteko ez dinakain violentoak, liburu bat argitaratzea bezala ez, badauzela hor bide batzuk danontzako eskuragarriak dienak, eta momentu baten, irakurtzen motzue zure familiak eta zure lau lagunek zuretzako, bueno, pues, feedback hori jasotzea ere izan aldalako pues, azteko bide bat, ez? Eta gero nik ipuimati datzen hauen momentu hortan iruditzen jatela lomas, batxillarren gaur egun irakurtzen dut eta iruditzen jaten lomas, eta irabazen hauen horrekin urrozunotarrak egituz lehiaketa. Portuak izan zen? Ez, ipuimatzen, ipuin labur bat. Wolfgang, deitzen zan da Ikeako aurki bat. Ez que nintzen super pretenziosa txikita, oza, nintzen inkreíblea. Eta irabazen hauen lehiaketa hori, eta orduan horren arira jo nintzen egonaldi batera, sari izan da egonaldi bat, eta egon ginen Zugaramurdiko zera baten, eta egon San Fernando Morillo idazlea gure begirale bezala. Eta berak aurgitaletxe bat dauka, Gaumin deitzen dana, eta orduan bukatu zanean egonaldi hori berak proposatu izustan, zuzenean. Baitu, etorren urtera begira, utxune badago gure argitaletxean, nahi baduzu liburu bat argitaratu zein, kezak zertzen zen. Bale, dena nada. Eta orduan hor diatzen portuak. Horren arira, oso tarte gutxian eta oso gazte. Mazazpi 18 urtekin. Eta gero ja bai, bukatu nabanean portuak idazten, sentitu nabela olako behar bat beste zerbait oso diferentea egiteko. Osa, igual ez publikatzeko, baina bai, sentitzen nintzen oso harrapatuta historio horrekin eta behar nauen urten. Eta orduan, ni kontrolatu gabe hasi nintzen poema pila bat idazten. Karrerako lehenengo maila ninguen, eta ikusten mozu gaur egun nire karrerako lehenengo mailako apunteak eta kuadernoak dana da, como, filotantropo lehenengo maila elkarrekin dar da. Filosofiako ez dakitze klasetan, Aristoteles da zertan, ni ondoan Aristotelesen teoriari busko poema bat idazten. Osa, como, dana zan poema pila bat idazten dituen klasean gogoratzen dut. Eta orduan gero pandemia etorri zan, marabiosa pandemia, eta martxo horretan, hartu nauen idatzen naukon guztia, eta iraban olako guar baten jarri da, naholan txukun, eta lagun bat ibiatu notzan. Tia, hau indot, jaja, pandemia irakurri nahi baduzu. Eta zazten, ostra, tia, oso goi dau, argitaratu beharko zonketan baizera. Eta zazten, oso garretatzen dozu honik erretatuko nahi izenien. Ui, argixe zure lagone, Bai, oso lista. Eta orduan bihalduru nagoen argitan letxera, eta zaztien baiet, eta bueno, horraz izan prozesua. Orduan, nire astapenak izan dira, ausarkeria totala. Osa, rollo, blogana, sin más, inork ez daki, baina inauen. Eta gero, liburuana, dei batei baiet esatea. Osa, enkargu bat bezala izan zan. Osa, esan zozten, pixkat, esperientzia honekin lotuta, ez, gaztetasuna, ez dakizean, erabezaroa, berak aurreta gazte literaturan egiten daulan batez ere, eta zan, bertako partaideen hitzak gehituritxuen gero, esangot, kapituluako etzaren hasieran, eta, bueno, bai izan zan, pixkat zerbait kolektiboagoa. Eta gero beste izan zan, email bat bialtzea, eta bai ezko bat jasotzea, baina kara ausardia lagun horrek obligauta, esango gu, bialdu nabela argitaletxera. Eta gero esan, hori, pixkat ez jakintasunetik, baina probatzeko gogotik, eta bai, hori asetzeko zeratik izan zen, ausartu egin, eta urten ziren gauzak. Bai, gure kasu hemen nahiko antzerako izen da, ze guk argi gauken zehose sortzi gure gauela, hasigitzen, hasiera baten baliabide gutxikin, baina horra hasigitzen, eta gero esan gauen, agian lehiaketan batera aurkeztu gaike, agian komunikabidetara idatzi gaike, niri hasieran pertsonalki bai emutu esten sentirute oso zein nazni agian komunikabide batei fan eta idazteko eta esan azbeitu hau atara dugu. Ze pasetan da espajako guztetan, edo agian ez da hain ona. Baina gero hau sartzen zaren nien, eta ikuste oso nien benetan merezi dauela, hor arrakastara zoiez. Es que de hecho,
hasiera batean ingauenean gure lehenengo laburmetraia mobil batekin. Ikusi nauen, eske dituz esta zuenean sartu nintzen Bai. zuen beguran zara. Bai. Ikusi biot lelena, porque claro. Ez azkena. Hori- Ikusi behar da. Ba, gauzia izan zen, ezagutu ziela antzerki eskolan doken, eta, bueno, aritani beti egon gara txikitatik kamara batekin grabetan egiten muntai, kutre, xamar, osea, Nintendoko kamariaz. Bai, osea, gue dauko gortik gauza mordo bat. Eta esan zauen, ezagutu dut neska bat ziara, bera nahi dauen laburmetrai bat dauko gidoi bat idatzita, erbestean, eta esan gauen. Venga, ba, goi ez asteburu bat, bera amaman etxera, Bai. grabetara, mobilakin, linterna batekin, tal. Esan gauen, venga, ingo gau, kopiatuko gau, pues, lo que sabemos. Eta hasi ginen hor, egun guztiak grabetan, egon nintzen como bi egun bakarrik muntetan, izan zen como super kutre dena. Tabletakin onta nauen, eta esan gauen, oye, pues, oai geratu da, en plan, ez dago hain txarto. Inga goi ez igotzera YouTubea, con un poco de morro. Igo gauen laburmetraia, eta bapatean, ikusi gauen goienak igo zauela albiste bat. Mondraberri, uste doke Diario Vasco igo zauen dena como artikulo bat hitz egiten Menuda farsa gure que hemos montado. laburmetrai buruz grabo gauela, ba hori, asteburu baten ez gauen inori kontau ezer, eta ja zauen hor como artikulo bat idatzitatago. Eta bapatean, ba hori, como 1000 ikustaldi YouTubeen, eta esan gauen. Bai. Jo, eta hau, en plan, asteburu nahi gabe. Eta hortik ja, hasi ginen gutxinaka, eta horrela izan dia guztixak. Eta gero konfiantza hartzen zoi, ez bera, prozesuan konfiantza zu gehiago zure buruengan, eta beti egoten die, ba, zure goren gora altzezaren unie, gero agian beste batzutan bajutxo hausaz, gero berriz gora, eta holan, eta baina ibilbide bat eta oso politxe. Bai. Eta gure bai, osea, suerte asko ukidou, pasaen urtean irabazi genuen Euskal Zine Bilerako Benito Anzola saria. Que hori behi izan zen bastante potas, aterazan emakumea saria matea, eta esan zauen, Larramendi. Bai. Beste laburmetrai bat dago Larramendi? Bai, dira, nunca bestia, eta en plan, horrela, geratu ginen como... Gainera, eske aurreko saria irabazi zegoen Itziarrituño. Bai, Es que muy fuerte, o sea, Eta gero Itziarrituño Kote eta gero Camacho, Larramendi. Onenak. Donostiko dokumental batekin, bueno, eta ja, urten ginen, eta en plan, bueno, ba, eskerrik asko. Eta como super en laburren, eskerrik asko genuen espero. Eta ya está, baina horrelako gauzak esan duzu, nora heldu zara horra. Bai, eta gero... Bai, mail bat egon zan- bialtzegatik, osea, literal. Hori da, osea, ez que ez da... Ausardia. Gero egon zan... Koktel. Eta etortzen ziren jendia, baina en plan, jendia potentia. Bai. En plan, jo, eta zuek zezarete, ez emat urte dituzue, hogeita iru... Minus hiru. Nik en plan, hau, dere lau. Como te digo? Bai. Hori bebadoko gazte hastiek eta zuk be ziur eukidozula holan Hain gazte izan da. elkartrukie. Euskal kulturgintzak daukana da hori, ez dala oso mundu txikine. Eta orduan, igual 15 urtekin miresten dozun norbait, 23 da zure lagun onenetako bat, ez? Edo niri hori gertatu jata adibidez, nire etzako nire idazle favoritu bizitza guztia zan Daniel Esarugarte. Erraiak urten zanea, netzako izan zan, eta da, euskal literaturaren aportazio oso importante bat etzan pertsona bat, eta gaur egon denaren lagun oso bat, ez? Entzatu zu, hau da, euskal kulturgintza dako, pues hori, pues esaten da, ez? El mundo es un pañuelo, ba, euskal kulturgintza, ba, are gehiago, ez? Eta orduan, ba, gazteazten zarenean, ba, jendea fijatzen da zugan bebai gaztea zarelako, eta hori, bueno, ez? Askotar igual infantilizaziotik, eta edo babestu nahi batetik, bueno, hor, gauza problematikoak egon badauz asko, baina bai, ba, azkenean, bazara berezia edo derrepente jendeak ez dago espero, eta orduan jendea fijatzen da zugan. Eta gero, ez dakitxola izango za, baina agian bertsolaritzatik ezautu dozun jentiekin gero gai izen zara lantalde berrixek sortzeko adibidez emanaldi horreitarako, adibidez R? Zelan sortu zan horko lantaldie? Ba, R-ko lantaldea sortu zan guk nahi izan gabe. Izan nahi izan gabe. Dei bat izan zen, lanku enpresak edo taldeak kudeatzen dituen bat emanaldi bertsolaritzarekin lotutakoak eta sustatu egin dituzte bai, ez? Eta orduan dituzkoen, jo, ba, bukatzen da oin dakogun emanaldi bat, ez dakiz eta berri bat nire dituztien. Berri bat sortu nahi dugu, eta nahi dugu ekipo izatea, Aner, Leire, Izea eta zu. Eta ni, vale. Aner nik ezautzen hauen bizitza toda la vida. Osa, Aner eta gu ezagutu ginen, 2014ko udan, ba hori, oso gazte eta hortutik izan gara lagunak. Bertsolaritzatik be bai edo? Bertsolaritzatik, bai.
Eta orduan nik Ane Raizeak eta hirurok ezagutzen gendun elkar, aspaldi. Eta Leire oso berria zan, gure bizitzan. Leire beiranduago hasi zan bertxotan, eta justo Gasteiz zan bizitzera, eta orduan ezagutu zaugien eurek, eta gero ezagutu nagoenik, eta orduan nahiko harreman berria zan Leirekin geunkena, danok bakoitzak berea, diferentea, baina oso harreman diferentea, baina osartu ginen, esan gendun bai, zagatik ez. Eta hori, pixkanaka garatu gendun erre, nahiko, gaur egun ikusten dut erre, eta dut, bueno, egin gendun hori be. Baina oso arrakastatxo izan zen, bere momentuan bolo pila bat, ez dakit 60 piku bolo egin genduz, asko mugitu ginen. Dei baten arira sortu zen talde bat, baina gero, izan dela, guretzako urte batzutako bidie, eta gauz asko ikasi ditugula, gauz asko ditugula oso ondo, ez datuko oso txarto, baina bai, artistikoki eta pertsona bezala azteko espazio bat sortu zala lauren artean, oso esperientzia esanguratsua izan da gure bizitzan erreantzez lanarekin egin duguna. Bai, nik hau entzun zintxudan galde gazteko elkarrezketa baten, baizu bai aizea, eta dago aipu bat asko gustau jatena, ze gure egoerakin be zerikusia handixe dauko, eta da, deskribatzen dozula prozesu hori, ez dakitxoin mantenduko zuen iritzi berdina, baina deskribatzen dozu emanaldi horrek itxie eta bertzolaritzatik aratau, agian metabertzolaritza hortara esango nauke hitz hori erabilizabela. Aldaketa hori deskribatzen dozu arriskutsua moduen. Eta zuk esate zauen gauza batzuk itxen zenek itzuelako, baina beste batzuk ez. Eta igual inbitxartien ikasten da, guri hori pasau jaku euneko egun, eta bai. Nik hori askotan aipatzen dut, guk baldin badugu bide bat, komunikabidetan edo emanaldien bidez edo da, usartu garelako itera, a priori oso ondo egiten ez genek izen hori eiten. Eta uste dut, gero emaitzak be horregatik izan zela arrakastatxoa zentzu baten, oso mediokri izalako obra bera. Oso kaseru esan, oso etxeko emomen esan. Baina hori aldarrikatzen ari ginenez, zilegi da holtzara igotzea guk esan nahi ditugun gauzak zatera nahiz da ez oso ondo esan, edo nahiz da ez oso ondo egon hau artistikoki. Uztot hori aldarrikatzea oso interesantea dela, ez? Bestela badirudi, hau txauki aldauela bakarrik oso brillantea dan jendeak, edo gauzak oso ondo egiten dituen jendeak, eta, oso guai dago jende brillantea ikustea, baina ikustea jende arrunta, gauza oso arruntak egiten, eta grazia egiten, eta horrek funtzionatzen dagoela ikusten, ez? Iruditzen jat oso interesantea dela, eta gainera, emakumeak eta genero disidenteak garen ongorputzetatik hori egitea oso iraultzailea dela, ez? Ustot, gizon mediokre asko dauzela leku guztietan gauza asko egiten, eta bestela izan behar zarela munduko honena gauza bat egitera ausartzeko, ez? Eta irabazi behar duzula 1000 sari, sentitzeko legitimidadea, jarraitzeko laburmetraiak egiten, jarraitzeko idazten edo jarraitzeko tal. Eta ustot aldarrikatu behar dugula oso zilegia dela, gauza bat gaizki egitea eta egin nahi izatea, eta buru gogor izatea horretan, ez? Edo ez getxarra izatea, baina normatiboki oso bikaintzat hartzen ez dien gauzak egin ahal izatea, posik egitea eta gainera demostratzea izan altzarela arrakastatxoa lan be. Bai. Eta horbe badau hasiera baten esaten gauen aukera kostua. Aukera kostua dau ze ikuste itxezu bibide, alde batetik barruen daukotzun hori atarateko, eta naizta zuzeu etzaren oso presentiruten momentu batzutan, ze danoi paseta jaku, eta norberak bere buru ikusten dau, eta zalantza asko sortzen jatzu, baina aukera kostu hori txozu, gero taldiek be asko laguntzen da hortan, agian bakarrik nik pertsonalki izateote, bakarrika ongo banintzen entzateke ausartuko lako pausuek emuten, baina talde moduen hartzeozu erronka bat, hartzeozu aukera kostu bat, eta esateozu, bai, honen aldea apustu ingot, eta gero normalien ondo usteten dau. Hau da, ni harritxuten hau gauzak zelako ondo fan izan dien, erabakitzeozu nien, bai. Gero galtzen die gauzak, oso guai dagoela romantizatzea esatea, ze ondo urteten ari jaku dana, baina, gero erabe, juten zara erabaki batzuk hartzen, eta oso guai dago, ez? Baina kontuan gero hartu behar da, beste gauza batzuk galdu ingo dituzula. Eta hori asumitzea batzutan zaila da, eta dolu bat dago horre, eta ustot, kontuan hartu behar dela hori bez, oso zaila da dana ondo egitea, izatea munduko idazle honena, munduko bertsolari honena, munduko lagun honena, zaintzea jendea, zure mama zaindu behar izatea, gauza asko ezin die egin batera, ez? Eta orduan, eta bizitzan egin behar die gauza danak batera. Orduan, aukera kostuare hori bada, ez? Nik askotan sentitzen dut, eta gero aberzuk zer nola sentitzen, baina gu gure ideia artistikoekin edo proiektuekin, askotan gure
aukeratu behar dugula, edo guk daukon ideia guztiz ateratzea eta ez dakit bairu batia al extremo, edo la performance extrema, edo saltzea. En plan, guk ekoiztetxe moduan itxia zehoze saldu aldana. Salgarria izango da. Salgarria aldana. Eta uste dut, orain arte aukeratu dugula salgarria den hori aukeratzea, azkenian gube bai behar dugulako, azkenian zuk ez dakit zela bizitzen duzun aukerakostu artistiko hori. Nik aholkatzen dutzu teitien nahi dozuena, eta ez salgarria izango dana. Osa, bihotzez, ez haitut ez ezagutzen, baina hori aholkatzen dutzuet, ze uste dut, igual ez ari izango arrakastatxoak edo ez dozuela irabaziko diru, edo ezingo zuela nahi dozuen bezalako ekoiztetxe bat euki, baina uste dut gerora eskartuko dozuela hori. Eta niri oso argigarria iruditu jaten, nik 15-16 urte neukela, Ines Osinagari entzunotzen elkarrezketa bat gurekin egon aldi batean, zatu zaben berak gauzak heldoz ondo edo benetan. Eta, bueno, oso ondo dago ondo egitea, baina benetan egiten dozunean gauzak askoz goiagoa da, ez? Orduan ni bai ukioitu garai batzuk, ez? Igual bertzotan gehiago, 15-16 urte nituen garai hortan, ez? De repente aipatuten bezala, espero ez nituen plaza batzuk eukin nituena, eta bestelako entorno bertsolari ditza entorno baten mugitu nintzenean, nik hor oso garbi neuken zeintzan nire errola. Eta ez da nik egin nagoena, baina esan, gazti izetie, sarri insultatzie sarrak zatiagatik, bueno, ez, irteerak eukitzie, eta, bueno, hori izan negandik espero zan, eta ni garai hortan hori egin nagoen. Eta gero asko da mutuna, ez esaten. Claro, eraberian, ez bana borien, seguramente nintzen horregongo momentu horretan, ez? Baina, gerora bai eukidutela hor damu batzuk, edo min batzuk nire buruakin, jo, segatik izan du nahu, iraun nahi izateagatik horrez, baina, bueno, gero ikasten dozu, ez dala beti iraun behar zirkuito oso normatiboetan ere. Eta egin nahi dozuna egiten, egin nahi dozun jendearekin, beti eukiko zula ikusle bat, ikusi nahi zaituena, ez? Ze, oidala gutxi egon nintzen baita mai inguru bat gidatzen, nun, Miren Arbaizak eta Kaitxalin Barzenak izaiten zaubien, Kaitxalin Barzena J. Martinako abeslaritako bat, berak zate zauen, zure publikoa zuk eraikitzen dozula baita ere, ez? Eta zuk egiten dozun horren araberako dela zure publikoa. Eta, klaro, zuk egiten baduzu zure interesatzen jatzuna, zure antzekoagoa izango da zure publikoa. Orduan, iruditze jat, aberazgarria dela logika horretan pentsatzea. Azkenien, harreman bat da, baizuk daukotzuna zure ikusentzuleguaz, zuk mezu bat transmitirute oso eura jasoten dauiena, gero eurak agian atzera elikaura prozesu bat dago, euren iritziak bezu elikatzen zau, eta danok dauko, bueno, gure proiektuak bereziki ez dira ezer aldarrikatzeko, baina bai dauko mezu bat, eta niri guztetan jat mezu hori jasoten dauen jentie hor dauela, beti babesa proiektu berri bat kaleratzen duenien, eta holan, eta horixe. Beti aldarrikatzen die gauzak. Hartzen dituzuen erabaki guztiak dira oso politikoak nire ustez, ez? Eta segun ze personaje eraikitzen dozuen, segun zer idazten dozuen, ja taldean egitea bera zuk aipatzen dozuna, edo non grabatzen dozuen, norekin, gauza hori guztiak aldarrikatzaileak die. Ez da behar bandera bat otaratzea, ez dakiz zer aldarrikatzeko, ez? Hori da, oza, dauko nire ustez apur bat presiño hori de bandera hori ateratzea eta aldarrikatzea zerbait pantailan, baina ezke gure ustez hori ez dau funtzionetan aldarrikatzeko gauzea da atzean benetan zer pentsamentu dagoen eta zer erabaki hartzen dituzun. Claro, baina, lehen esan duguna ez, eguneroko bizitzan oinarritzea, esango dut, ni boileran naz eta nire bizitzako drama guztiak ez die boileran nazela. Horrazten naz, baita, dutxatzen, hori da gauziak, azken finan ez dozu normalizaten eta ez dozu emoten ahotsa kolektibo bati. Azken finan itzen dozuna da zapaltzea eta kanon estereotipiko horrek aurrea botatzea, orduan ez dugu ikusten zentzua hortara. Ados nago. Eta oin bertan zuk adibidez, zein esango zauke dala batetik zure mezua eta zein zure publikue? Oso aldera ona. Nire publikoa ez dakit oso ondo zein dan, zeharritzen azpila bat horrekin, adibidez betean egiten gendunean, gure publikoa nik ustean abintzen zela jende, zuek zan dozuna, gure antzeko jendea, gure lagunak, gure genkideak, eta gure publiko pila bat zan, nire aman adineko ama, Andreak, barkatu. Bai, berdin. Ja, bueno, publiko sortzen ari gara, oso ondo dago, iruditzen jat, euskal kultura salbatuko dabiela senyorek, ez dakote inungo, antzerkira jute maza, sinera jute maza, beti dauz jende hori, orduan, hau pasuek, onenak,
Eskerrik asko. Orduan, ez dakit oso ondo nire publikoa, uste dut oso variopintoa izango dela, Bai. askotariko publikoko tela eta horrek, bai, bueno, posten hau, ze uste dut, zuk egiten baldin badozu zerbait, jende kuriosoari gustatzen jakona, ez? Jende xelebreari, bueno, oso polita dela hori gertatzea. Eta nire mesua baldatzen doa, egia esan, bai saiatzen zela, bueno, nire ideologiakin bat datorren horrekin koherente esaten denbora guztian, eta hori da nire oinarri sendoa, ez? Eta gero, bueno, oso transfeminista naz, aldarrikatzen dut nire burua, moilera bezala baita aldarrikatzen dut, eta uste dut, bueno, ez? Leku konkretu horretatik eta gorputz konkretu horretatik nahi dutela agertu jenda horrean, baina, bueno, beste hainbat borrokak gurutatuta, ez? Bueno, nire eske orain Donostian bizinaz, eta uste dut, poliziaren aurka agertzea, antiarrazista bezala aldarrikatza zure burua, bueno, oinarrizko gauza batzuk diela momentu honetan hiri horretan bizi dugun egoeraren aurran, orduan, bueno, marko horretatik, baina ni total, kostumbrista totala, me encanta gainera hori aldarrikatzea, eta oso, bodegoizalean adibidez, me encanta, bai, gustatzen jat asko, ez duzte inoiz esan, eta asko eskertzen dut, porque, bai, asko saiatzen azorren. Bai. Bueno, amaiera alderako ja, azken hausnarketaik, olan aukera kostuan inguruen, edo pixka dena laburbiltzeko, edo esan dakue, edo... Bueno, ez, eitea desio dugun hori, eta horretan ausartak izatea, zentzu horretan irutzat beharrezkoa, eta gero aukera kostuaren arira, usot, neurtu behar diela baita indarrak, eta jakin behar dela zer alboratzen duzun zer egiteko, orduan, bueno, irutzat, jakin behar dela neurtzen, eta neurtzen dela baita sufritzen, eta ikasten dela sufritzen, baina, bueno, komeni jakula sortzea espazioak, nun ez dugun enbeste sufrituko, eta baina, bueno, hori, aukera kostuarekin hori. Oso ona. Bukatzeko ingo gau jolasa. Jolasa. Esango txut hitz batzuk, eta esan zer datorkizun burura. Hitz bat edo, esaldi bat edo. Hitz bat. Bapateko izen bida. Hau da, lehenengo etorte jatzuna. Azterketa, pixka. Bai. Ez, familia. Ondo. Artea. Batzutan. Bertsoaritza. Segun norekin. Bertso eskola. Astero. Liburuak. Egunero. Errimak. Jolasa. Aizpa. Aizea. Euskera. Beti. Antropologia. Ez dakizue jende askok, baina oso guai dago. Eta Euskal Herria. Betirako. Hemen biziko naz, nik uste. Mila esker. Oso ondo. Mila esker. Oso gustora egon gara.